Gaur bide ahaztua, Santiago bideak enkarterrietatik barna. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Haupa andal. Zorika iztua protagonista, lo dijo un artista vasco. Jatza! Bueno, Linaza auzotik aurrera, hau justo aurrean La Kuadra dugu, eta hortia Idegorria, behintzat, Goineseko elizarate. Gaur esan nuena, bide hau, orain uda, primavera oraindik ez da heldu, negu azkenetan gaude, eta Santiago bideak ez dute inbesteko bisitaririk jasoko egunotan. Baina udaran, behin urte askotan zehar, alternatibak izan diren bideak jende betetze erazten direnerako, hemengo bidetxo hau ibiltariz janzten hasiko zaigu. Zeren eta garai batean ezagunagoa da Puente del Diablotik gora Santagedatik kostarantza doan Santiago bidea. Baina beste bat ere bagenuen Balmasetarantza joaten zena, eta ziurrenik garai bateko Gaztelako erretbidearekin, erretbidearen antzekoa edo berdina izango zena. Eta hori da zuzen ere Camino Perdido edo deitzen dena. Camino Olvidado, hori zen izena, eta esaten dizuenez beti gabiltza, bide alternatiboak, esklusiboak, turismo ere horren hildotik doa. Zenbat eta arradago izan, are eta hobeto, eta neroni manaiz ura aurkitzen lehena, pentsa, zelako WhatsAppeko eta Instagrameko historiak atera ditzakedan, eta mundu osoaren inbidia izan. Oraintxu ere, antza denez, ezagunagoak ziren beste Santiago bidea, jendez lepo daudenez, hemengo bide ahaztu hau, indarra hasi da hartzen, gero eta jente gehiago dugu hemen inguruan. Kadagua baian honetatik Gaztelarantza dijoala, eta horretxegatik gaurkoan bide ez ezagun honi buruzko bideotxoa egitea otu zait. Beraz, guatzen urrengo geldiuner arte. Lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, lo dijo un artista vasco. Hortxe bada, San Martingo baseliza, eta San Martin de Tours, hau da Frantziko edo Oksitaniako zaindua dugu, eta hortik ere Tourseko hiri, ez dakit Oksitania edo Frantzia den, Frantziako reinua. Hortik badator beste Santiago bide bat, Voyer de Tours, eta, San Martingo erreferentzia bat ikusten dugune leku orotan, horrek esan nahi du, eta hemen bereziki nabarmenak dira.
horrek esan nahi du, peregrinoen edo Oksitaniatik edo Frantziatik edo Europatik etorritako pertsonak izango ditugula, ertarotik, hemendik bueltaka ibili dienak. Han Esteian ere, La Virgen de Puy dute, baina Puy hori Oksitaniako aldean muñotxoa esan nahi du, eta hantxe ere, Esteia badakigu gainera, Franco hiribildua zela, beraz, oso ohikoa da olako lekutan. Hemen tapaxeago gelditu da kontua, baina izan ere badugu. San Martingo hau eta gero Alonsotik gainean dagoen orain auzoa ez dute goratzen, baina badago beste ermitatxo bat San Martinen abokaziokoa. Eta, San Martin bera, San Martin txiki, ura ere Euskal Kondairetan erreferentzia nabarmenak dituen santua. Ez dakite sinkretismo aldetik ere berbere izango diren, baina, hortxe ere, aztertzeko edo kontutan hartzeko beste aipu txiki bat. Eta hortxe, Guinesek izango duen patrimoniorik edo ondare ezagunena, Eliza. Abokazioa eta binez esan zein den, Santa Maria edo horako kontu bat izangoa, eta arkua dauke, sarrerako zea hori dauke polita, eta ez dakite, nientxe, txuletak eta astu eskit, 15. mendeko inguruko izango da, katolikoen garaikoa edo. Beraz, Guinesen eta dirua soberan garai baten, eta hori bertotik ere pasatzen zen Gaztelako erretbidearen kontuarekin lotuta izango dugu. Azkenengo iten arkitektonikoa edo historikoa Balmasean bertan aurkituko dugu, bertoko gertaroko zubilan, Fuente del Diablo 17. mendekoa da, nik uste. Eta horretxe guztiak aipatzen digu, aspaldianik, ertarotik bertatik, eta Bilbo existitu baino lehenagotik, hemendik pasatzen zirela Gaztelatik zetozen artaldeen lana zelan dauzkeraz, artillo hori, eta ziurrenik ere enkarterrietako euskararen kontu hori aztertzekotan bideo honek izugarrizko garrantzia izango du. Baldin eta euskara 18. menderako desagertua egongo bazen. Edo agian lehenagotik. Kontu ekonomikoak diktadurak eta gerra baina askozaz ere kalte handiagoa egiten diote hizkuntzei, eta kasu honetan dirua, merkatariak gaztelaniaz hurbiltzen baziren ona Euskal Herrira, ziurrenik ere bertoko jendeak beraiekin negozioetan eta sartzeko gaztelania hori ikasiko zuten, erromantze hori ikasiko zuten, eta bate daki, hortik sortu ote zen gaur egunean Kantabrian eta aipatzen den montainez erromantze hori, edo zuzenia, ez dakit, erromantzetik edo euskeratik gaztelaniera pasatu ziren bertoko biztanle. Beraz, hor bi inkognita ditugu alde batetik. Enkarterriak noiz hasi ziren gaztelaniaz mintzatzen, eta bigarrena gaztelania sartu baino lehenago, hemen Gaztelako erretbide honetatik zer hitz egiten zuten, euskara edo beste erromantzeren bat. Fuera Tabasco, lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, lo dijo un artista vasco. Hortxe ertaroko zubiaren erdiko kastiletea, Kadoa ibaia, Balmasedanak hemen jota fuego, gaur Eusko Txok festibala dute hor kasitasen. Eta, hemendik pasatuko ziren argi hauetatik zapaltuko zituzten gari batean Gaztelako komertziante haiek. Eta, ziurrenik ere Balmaseda gaur eguneko Bizkaiko lehengo hiribildua denez, gari baten ere hemendik hasiko zen, ziurrenik ere enkarterrietako eralduntze progresiboa. Beraz, hementxe ere historikoki gauza garrantzitsuak gertatu izan ziren. Eta baina, investigatzen jarraitu behar dugu, Zerindik kontu horietan eta ez dugu bat ere objektiboak, eta beti gabiltza norberaren
kolkora egiten gauzak, edo norberaren kolkorako. Bueno, hemen txe uste zaituztet, no atxusekin eta familiakin zoze hartzea, eta gero oturuntza egingo dugu hemengo monastegi restaurante elegante baten. Besterik ez da urren martio. Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. Hortxe kuadratzoan, kasualitatez babira, Txarribodan festatxo antolatu dute, tardako txarritxoa, erdibituta, eta harin justo odola eta garbitzen. Hori ustu dute, hortxe daude, odolko ikusten tripa guztik eta garai bateko ofizioak eta galtzenak bideanak eta gero normala plastikozko kontutan egunero muturra sartuta dukitzea. Lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, lo dijo